hortxe, eman diote hasia. Odei, irurita hoiena, lanea. Izeta, laugarren. Bi.
Mikel Lopetegui en la línea. Minuto 30 de Aoki. Amaral, 90 Amados, 90 Amase, 90 Amase. Dashi, Pablo Aspiazzo, Lanese. Ragazzi, arroba con lui quello. Inu. Amar. Venga, Aspiazzo, Hecho de lleno. Amalau. Pablo, Oni de Guetta. Amase. Amasasmi. Torce dall'area, Odei in unità via. Elegante. Iru. Venga, Chalo y arriba con botella.
Pablo Azpiezu Gane. Lau. Amavi. Ánimo. Hogeita lau. Hori degeta. Hogeita bost. Hogeita sei. Hogeita zazpi. Hogeita zortzi. Hogeita zortzi. Oso Azpiezu hortxe duzuen, bikain zoriona bere-beretan. Hortxe du, alakasotzale. Herria. Eta hemen dut ez, hortxe da. Izetan dago arrela, nani, apo da,
ongoren ari dena, uztaile gazte izango da, Inez, Larruti. Etortxe duzu, Inez, Larruti, Gane. Iru. Bederatzi. Oso ondo, hemen sortzen dute, eta hartu dio sufrimenduari neurria. Eta hemen dut ezi, Xabat Oleztola, Lanek. Lau. Azpia zutitu hemen botillo hemen. Baina kaso egin. Azpia zutitu. Amabi. Etortxe da. Nik lometen behurra izan.
bost. Aupa Mikele, oso ondo. Vamos a soplar. Ocho lo que Gipuzkoako txapelketa marka berriarekin. Eta bueno, a ver, va, ese resto berritako iroi horrekin. Donostiarren Gipuzkoako arretxekin txapelketak hirugarren ari da bai golaka. Ari da golaka ositxo guztia. Xabat Olaizola izan da bigarren, nahiko atarte atera dizu Mikelek, baina Xabat bigarren postuarekin konformatu behar izan duzu. Zer moduzko sentsazioak egindako lan horren ondoren? Ondo, ondo. Konformatu baino, gusto hartu dugu, nahiz eta hori tarti esan urrabak egun nola da nego estene lanak eharkin ditutela, lehen urtetik ondo mejoratuta orduan, gusto. 28 jasoaldi lehenengo harriarekin, asmoa hori altzen? Bueno, etxen horri ingurun ibiltzen ginen, azkenen egunen bertan ez da jakiten ondo zenbat ingo, baina bai, horri ingurun espero genuen. Gero kubikoarekin emeretzi behar bada harri guztiak izaten dituzue zailtasun gehiago kubikoarekin eta emeretzi jasoaldiko ideia hori altzen. Baitare horri ingurun, lotuxio jardunez, gero nulo bat egin dut, gerretik bota inber esan dut harri bat, eta bueno, horregatik pixka zapore gazio osuekin gaude, baina ondo. Eta jasoaldi ustela egitetik nola errekuperantu behar da gorputza? Hor aldan bezala denbora zegoen da bendik handa, eta hurrengo harrira behira, ja, hori mejoratu. Aztu eta hurrengoan pentsatuz, bera. Hoixe, beha. Eta gero bolarekin zenituenak ematera, Paulo Azpiazu ere gertutik izan duzu jasoaldi bakarraren aldearekin izan da bera hirugarren, eta azkenean zuk bat gehiago eman diozu bolari, eta zuk irabazi duzu bigarren postu hori.
Bai, azkenen abantaila nun ni atzetik nintzala. Urduritasun gehiago izate baita ere igual, baina bueno, jakin da zenbat jaso berdian, errexio uste zaio horri. Eta beste bi galdera, urrengo helburuak zeintzuk dituzu, Xabat? Oain da beira txapelketa desente atako ja, arri baldaraketare azte ja, bestakit, ikusi merko, baina, bueno, txapelketa gehiago eta jute garritu, plazaz plaza. Eta beste galdera bat bukatzeko, Harriarotzean ari zara orain bete-betean, baina lehen ere eskubaloian aritua zarela badakigu, zerk du erakargarritasun gehiago zuretzat, harriak edo eskubaloiak? Oso giro desberdina dira, hau nik uste laburxio izatea lana, baina sufritu gore bai, gero guztuare hobexio uste, bueno, oso ezberdina dira. Eta orain Harriarotzean zentratuta eta eskubaloia utzita zaude? Hori da, eskubaloia utzin uniaz, eta guain egurra, honi. Izetarenean entrenatzera beraz. Hoi da. Bueno, Xabat Olaizola, eskerrik asko gure galderak erantzuteagatik eta ikusiko dugu elgarren berriz ere plazetan. Mila esker, ondo izan. Koparekin 37, kubikoarekin 24 eta bolarekin 31. Eta gainera marka berria etxera. Mikel, zorionak. Bai, eskerrik asko. Markarena zure buruan altzegoen. Bai, momentu honen etorren da, egunatok hau ezko intentatzeko idean torriga eta lortu dugu eta guztua. Zilindroarekin hasieratik gogorrekin diozu lanari 37 jasoaldi eman dizkiozu 10ko zilindroari eta handik jada txapela bideratua zen eramela ikusi dugu, baina zuk etxetik ekarritako zenbakiak bete ahal izan dituzu? Bai, etxetik marka horiek, numero horiek ekarritu más o menos, igual baten gehiago bestean gutxixio, baina idea horrek, más o menos idea horrekin torriga eta hori lortu dugu eta ondo. Bolarekin azkenean harri batek ies ere egin dizu, uneren batean, baina azkenean jasotzeko gauza izan zara, urduritasuna, izerdia zer izan da? Bai, azkenean pulsazio eta holako gauza pasatzea ez. Holako fallo txikiak gertatu lezke eta nik uste ondo korregitu ditugula eta guztua. Baina harri batek ies egin arren, marka zuretzat eta txapela ere bain noski. Bai, hori da lortu dugu eta horrekin guztua. Eta galdera hau denei egin beharko diet, baina zuri nik uste behartua dugula. Zein da zure urrengo txapelketa? Zeintzuk izango dira zure urrengo helburuak? Urrengo ekainak bostian dakau, txingude batekin txapelketa bat. Eta hori aber txukun ite den da ondo ite den. Eta aurretik beste probaren bat edo? Ez? Beraz, Azpeitiko proba hori gogor prestatzeko moduan izango zara. Bai, hori da, aber txukun ite den da. Mikel Lopetegi urra, errekorra eta txapela, beste zer ezin da eskatu, eskerrik asko, eta plazetan ikusiko bat dugu. Zuei.